prozesuari, ez, musikalintzan eta oroar harremanetan, ez, jende arteko harremanetako komunikazio munduan ere bai, hauza, pilo bat aldatu dira moduak eta interrelazionatzeko moduak, konsumitzeko moduak, musikari guzti horrek, noski, eragin indio, eta musikarekin batez ere gertatu izan dena da, azkenean, etengabeko aldaketa prozesu batean sartu dela, konsumoaren anistasuna, aukerak, badirudi iragana ere bada aktorrela, hitz egiten da eletei buruz, hitz egiten da etorkizunari buruz, baina hitz egiten da asko, baina segurazki baso baten gaude eta askotan arrizkoa da gau galtzeko. Guztia mugitzen danean eta guztia aldakorra danean, nik uste dut, seguruago sentitzen gara benetan iraunkortan horri begiratzen badiogu. Egonkorra, iraunkorra, garantzitsua, sendoa, pixka bat lehenotik datorkiguna eta guk ere nolabait ere transmititu egingo duguna, pixka bat horri heltzen diogu nolabait ere bizitza honetan gure seguritateari heltzeko. Eta musikagintzan ere, euskal musikagintzan azkeneko urtetan guk ere eta zuek ere, segurazki lanok ikusi dugu aldaketa batzu daudela. Importanten lan eretzako belaunaldi aldaketa da. Belaunaldi aldaketa horren, horren eraginez askotan edo horren prozesuan askotan gertatzen dira etenak. Eten kulturala, gertatzen dira, gertatu daitezke, ez, diezmat, alegia, pues, kontenido batzuen transmisio horretan diezmat eta geratzea hainbat eta hainbat. Orduan, esportzua, batez ere, Euskal Herrian, are gehiago, noski, kontra korrentean gabiltzan herri honetan, beti ere, diezma horren kontra egotea, da, gure, ikuste dut, lehen aholkua edo lehen impulsua, ez? Kantagintzan alde batean edo bestean gabiltzanok eta zuek ere bai konturatzen zarete azkenean aldaketa hori gertatu dela bai publiko berri bat sartu delako, ez? Publikoak bere ideia berria, bere pentsamolde berria, bere sistema berria, bere kontsumo modu berria, anitza dira ikaragarriak, ez? Baina baita ere gertatu da belaunaldi, gertatzen ari da belaunaldi aldaketa bat, konsientea gara artisten aldea, proposamen artistikoen aldetik. Alegia gero eta gazte gehiago ikusten dugu, erentzia hori hartzen saiatu direnak, saiatzen direnak, eta nolabait ere bere edadeari dagokion lenguaia instrumentala erabilita, ez, proiekzioa antzeko bat lortzen dutena. Alegia, emozionatzea, jendearen barruraino iristea, eta beren kantuekin nolabait ere gozatzea personaren barruan, euskal personaren barruan, kasu honetan, alako motivazio berezi bat, ez? Benetan, proposamen ludikoak direlako, gustagarria direlako eta batez ere sendoak eta sakonak direlako. Lotzen gaituztelako iraganarekin, jakin gabe oso ondo nola edo zergatik eta nahi gabe lotzen du batez ere aktualitatearekin, ez? Hoien artean guk fokalizatu dugu interes berezi bat Agustin Alkaten proposamenean. Ni jaso nuen bere lehen diskoa ihes egin 2013an Usopopen argitaratutako sei kantu osatutako lana, justu egun urte hartan Durangoko azoka hartan uste dut. Eta egia esan, harrigarria esan, oso gustagarria esan alde batetik, oso potentea, oso impactantea, entzuketa, baina batez ere barruan zeuskan kontenido lehen aipatzen dituen iraunkor horie ziren gehien arreta piztu ziatenak, ez? Alegia, ze errezki ematen zuen modu liriko, modu poetiko batean ekartzen zuen zintzotasuna, ez, lehen azalera, ez? Azkenean diskoa entzuten gendunean, disko hau bere bigarren aberaz, bere lehen lan luzea, baina bigarren diskoa izaki honetan baita ere nabaritzen duguna da zintzotasun guztiarekin kantatzen duen baten irudia. Bere barrutik publikoaren barruraino kantatzen duenaren isla da disko hau. Aizen menera, aizen meneko, zarkatu, aizen meneko gabiltza beti batera da bestera, baina azkenean baita ere gure erroak ondo, gure sustraiak ondo sustatuta baldin badaude lurrean beti ere lekuan egingo dugu denbora bat. Ez hori